Arratsaldeon eta eskerrik asko gaur hemen izateagatik. Eskerrak zuei, ikusleei, baita ere San Martin elizari, bertan kontzertua egiteko aukera eskaintzagatik, eta baita ere nire aurrean zuei begira dauden Zaritxo abesbatzeko kideei. Horretatik datozkigu, beraien zuzendaria Imanol Elizasuta, eta Imanolen eskutik, Zumarraga eta Aurretxun sortzen ari den aurra abesbatzak, tailer bat egiteko aukera izan du gaur goizean, Segundino Esnaola musika eskolako egoitzan, tailer horretan gauza asko ikasteko aukera izan dutela esan digute, eta herriko abeslariak entzuteaz gain, Imanol Elizasu zuzentzen duen Zaritxo abesbatza gozatzeko aukera ere izango duzu. Esan bezala, gaurkoa tailer kontzertu bat izango da, elkarlan batetik sortu delako ez da, Zaritxo abesbatzeko kideak arratsaldean etorri dira, baina gure hauek eurak nola saiatzen duten ere ikusteko aukera izan dute. Imanol Maixoaren trebeziak eta ikasketak jasotzen gain, beraiek zelako aurrak nola kantatzen duten, beraiek baino esperientzia gehiago duten aurrak nola kantatzen duten ikusteko aukera izan duten. Esan bezala, horretatik datoz, Zaritxo abesbatzeko kideak eta Imanol Elizasuta beraien zuzendaria. Bera da, horretako Zaria Koru Eskolako gidaria da Imanol Elizasu, eta komentatu nahi dizuet, ibilbide bikaineko eta oparoko zuzendaria dela Imanol. Goi mailako ikasketak ditu, bai pianoan, ganbara musikan eta koru zuzendaritzan, eta koru zuzendari moduan, munduan zehar hainbat lehiaketa eta jaialditan parte hartu du. Bajo baritono bakarlari moduan ere, emanaldiak eskaini ditu, eta ikastaroak ematen eskarmentu handia du batean eta bestean. Zaria Koru Eskolak Imanol Elizasuren zuzendaritzapean, abesbatza alorreko atal desberdinak lantzeko aukera eskaintzen du musikaz gozatzearekin batera. Eta, gurekin gaur hemen dauden aurra hauek, zazpi kanta eskainiko ez dute. Leo Delibesen Mese Breve, Katxiniren Ave Maria, Jesus Jaiozan, bere zibarrek idatzi eta saladarik moldatua, Eba Ugalderen Diztizka Zeruan, Ama Begira Zaztu kanta herrikoia, Albert Hernándezzen Goza Mikalipso, eta amaitzeko We Are The World ezaguna. Kontzertuaren bigarren zatian, Zaritxo abesbatzarekin batera kantatuko dute Urretxu eta Zumarragako aurra abesbatzeko kideek. Badakizue, abesbatzanek jada badu ibilbidetxo bat, eta ikastolako gainzuriko eta musikaskolako aurra abesbatzeko kideek osatzen dute. Ikastolan eta gainzuri, laugarren, bosgarren eta seigarren mailako lehen hezkuntzako lau, bost eta sei mailako aurrek dute aukera bertan abesteko, eta hortik aurrera musikaskolaren bitartez garantzatu dezakete beraien kantatzeko zaletasuna. Guztiek elkarrekin abestuko dituzten kantak, Dona Nobis Batzen, Mariaren Zinean eta Iparadiz kanta izango dira. Horrela.
The morning
esker Zaritxo abesbatzari, baita Imanol Elizasuri, gure aurrekin egituen lanagatik, baita ere gure Txozumarragako aurra abesbatza bultzatzeko lanean diharduten irakasle eta jende guztiari, eta zuei mila esker, espero dezagun hurrengo ekimen bat ere izatea, laizker, gure abesbatzenaren eskutik, gustatzea eta gustukoa izatea espero genuen, eta mila esker.